Kaixo, zeu! Hei, atxaldeon! Zemu! Oso ondo, Ireni, genioi figura! Ondo? Benetan, ezukanik asko etortzea batzuk. Zuri gobidatzeagatik. Langoan bebe urteak izan zinean, eta gero inbidia pixkat emateko merienda daukagu. Hori, merienda akabo. Napolitanak. Nire gustukoa Gainera, bueno, jango ditugu ba. Azerri asko ikusiko genezuke hortza batak, baina atzeko paretean esan dezakegu eskaiketan taldeko batetik jolea. Basua, Julen da baterik jolea. Julen. Julen eskuminak. Eskuminak, Julen. Bai, hori normalean holtzan atzean egoten geranok eta ez gaude hain ituak elkarrizketa jasotzea, osea, pixkat urdurita dena, honen etortzen ari. Zer da, asierrentzat basu bat. Asierrentzat basua baino da igual orokorrean musika. Zer da, izango ditzat. Niretzako da eskape bide bat, pixkat araro baju edo nagonean nire delak sartzen naiz, musika jartzen dut, eta pixkat, deskonektatzeko modu bat, eta bajua izan daiteke berdina. Lokalera jutea aldudanean, lagunekin, eta pixkat eguneroko lan hortatik eskapatzeko modu bat. Bera esango azera. Ez? Donostikoa. Donostikoa. Zerretik basua eta ez beste instrumentu. Bueno, nik beste instrumentu gehiago jotzen dut. Bai, txikitan jotzen nuen flauta da trabesera, zeharkakoa, gero albokarekin hasi nintzen, eta gero hasi nintzen ja bajuarekin. Zergatik bajua eta ez gitarra adibidez? Oso deskoordinatua naizelako eta akordeak egiteko eta zailtasunak dituenez, bajuakin erresago. Baina, gero bajuak ditu bere zailtasunak, ritmoarekin eta hortxe garitza borrokatzen. Bajuak ere edukiko ditu bere akordeak eta bere historiak. Baditu, baina normalean nota batekin jotzen da. Orduan erresago bezala esan daiteke, baina, gero ritmoa behar da, eta hor da borroka gehien dakatena, eta ni pixka deskoordinatu nahi zenez, hortxe biltzen gara. Esaten da, basua dela los guitarristas frustrados. Hori da. Zer itentzen duzu. Nik uste instrumentu desberdinak direla. Egia da jende asko hasten dela bajuarekin gitarra zailak zaiolako. Nire kasu horrela izan zen. Baina uste baju jole hona izateko, baju jolea izan behar dela, eta gitarrista izateak ez duela baten bide bajista hona izatera, bi instrumentu desberdin direla. Baina bai hori izaten da eta batzutan betetzen da, bai. Men gustatzen zenbiko galderei pixkat buelta bat ematea bera, eta komposatzeko garaiak beti pentsatzen dugu gitarra, pianoa, baju batekin musika komposatu daiteke. Bai, gainera, adibidez eskarietan, nire taldean, batez ere peiok egiten ditu abestiak. Eta peiok askotan gitarra hartu beharrean baju hartzen du, melodiak egiteko, eta gero akordekin eta ikusten du ondo gelditzen, baina peiok esaten du askotan baju erabiltzen duela, ni naiz oso komposatzailea, Normalan Borja Julen eta peiok egiten duzu eta esatik dut, peiok askotan baju erabiltzen du komposatzeko. Osak, egin daiteke, bai. Txikitan ze instrumentu esan diazu alboka txilula, baina zein dakazuela ogoritzapen goizore bat zure logelan edo. Nire etxean aitak ere musika jotzen zuen eta saxofoia eta flauta hori entzun etxean eta horiek entzun ditutu atzere, baina nik txikitan jo nahi nuena zen trompeta. Trompeta? Baina aitak ez zian usten zaratasko egiten duelako. Eta hori ez, hasi flauta, eta horra zintan, horretakin. Zergatik eskakeitan. Taldea edo izena? Zu taldean. Ba
kasualidade bat izan zen. Ba. Borjak eta nik jotzen genuen Donostiko Musika Eskolako orkestan, nik flauta eta berak biolina, eta justo Peio eta Aitor, dira trompeta eta abeslaria, asistian talde bat egiten, eta joan ginen atxalde batean eta joen una abesti bat, lauok. Borja ere gitarra narekin bateran izelako jotzen. Eta hor egon zen konexio moduko bat, eta oso ondo lehenengo aldi izateko bastante ondo sonatu zuen, eta hortik aurrera izan dira, hortik aurrera etorria dana, hor sortu zen oinarria. Eta gainera, eskak egitaz esan dugu ez da txiki bateko talde bat, gure lokalean bilela. Bai. Aztemugo ikusi dugu Euskal Herrian kontzertuak ematen, Bai. gure diskak ateratzen. Zuek aizezinetan lokal batean esan duzu, eta horlako saltoa ematea zer izan da zuretzat pertsonalki. Pertsonalki, bueno, eske guretzako eskagitan da familia bat. Azkenean hainbeste ordu pasa ditugu elkarrekin, eta hainbeste poz, eta hainbeste borroka eduki ditugu, eta hainbeste haserre, eta beti konpontzuguna, dela familia bat, orduan, hori, elkarrekin egoteko momentu bat da, eta nahiz eta askotan lan asko dago natzea, guretzako ez da izan ere lokaletik estenatoki handira pasatzea, izan da progresio bat, jandegu lokatz asko, guk. Eta orduan, bueno, izan da zerbait progresioa, ez da izan, baina zer den, la letxe, jarraitza oraindik hasierako berdinak eta 11 urteia. Lehenengo kontzertutik 11 urte pasa dira, eta 11 urtetan berdinak jarraitzen dugu gutxi gora bera, taldeak, orduan imaginatu, laguntasun bada eta postasuna ematen dula jarraitzea. Eskaiketan hobekariak esan dezakegu abesti ofizialak kakotzen atea. Nola da esaldia soka ez dakize. Sokaren Gainera, entzun astaria, badakiz esatitzen duen orekariak. hori, Zenaren dardareak. zer da esan hori zuretzat, edo zerbait aportatu dezu horretik aurrera. Abestiak? Bai. Ez nik uste eta abestiak orokorrean esan nahi duena dela, ez? Orekari erantzera beti sokan aurrera jun behar dela. Hori da, sokaren gainean eraikin nahian geroa, hori esan nahi nuen. Bale, hori da, beti aurrera. Bai. Eta bizitzan egoten dira momentu batzuk ilunagoak eta txuriagoak, baina lortu barrena da, Bai. txurita beltzen artean krisian ez, horekan bideratu jutea. Pixka bat hori, nik uste mea besti hori kriston mezua dakala. Ba, Kriston mezua. nire asko egako. Gustatza dizu. Ba, eta nik esan dut horrekariak. Esan zu beste abesti bat eta horretatik nahi dezu. Eskagitanena? Ba, Gehien gustatza daitena? burura etortzen zu Zerua lurrera. zegoen. Azkeneko diskokoa. Zer da zerua lurrera. Zerua lurrera izan da, guretzako eskagitan zarra eta berria lotzen dituen abestia. Eta aparte, ez da izerratik da abestia taldeko guztiek gehien gustatza eguna. Eta guretzako hori da, ez dakit, oraindik ontara lotzen gaituen abesti bat, Bai. Bueno, hasia, mila izan etortzagaitu. Zuri. Eta Bideini. bilaneko diago musu bat gure ikuslei. Ikuslei. Mama, Asko jarraitu kanala. Suscriptore. Hola. Verificado. Hola.